Hauten, 87 neska mutil izan zarete parte hartu duzuenak. 87 erreportero. 28 erreportaje egin dituzuen. Eta gaur esan dezakegu, kontuan edukiz zenbatek parte hartu duzuen, dagoeneko asko zeratela Euskal Kazetaritzaren arlobiko parte zaretena. Altzeko handiak historioa kontatzen dut pixkat bere nola bizitu zan beha, eta ere baita pelikulan inarretu da. Eta hortako elkarrizketak inizkio bai bertako aktore bati, Joseba Xabiagai, altzoko herritarri eta hemen pelikula ikusi duten jendean iritzik ditzako. Turismoa erakarri egin behar dan, guk dakaun ondarea, dakaun ditun gauzak zaindu. Guk itelen kursillo bat bezala, ean portu, eskola baten padesurfekoa, eta enteatu ginean edifizio berria, edifizio zarra bota ingo zutela eta berri bat jarri. Orduan hasi ginen pixkat, investigatzen eta hola, eta datu pila bat genitugun eta gauza asko ikasetu, entrevistatu ditugun pertsonekin. Magi izango litzateke hau izatea mundu osoan dagoen zapi bakarra Magik sinatua. Hau da zu zapia Magi? Zuretzat oroigarri bat. Gaur egungo gazteriari eta hurrengo generazioei ohartzeko zein izan den ondorengo industria eta gure aiton amonak zergatik Euskal Herritik kanpo jaio izan zirenak orain guk hemen gaudela. Etorkizunerako ze proposamen dauzka udalak industria mailan. Eta egin duguna da, izan da lana egitea más light, porque badakigu dela lantzail bat ulertzeko eta gura dineko igual izaietela errez egiten. Zerbait daukarte zuan, pasatu zuen nahi baduzu, ez dago ezer ezta, begira.